Bai? Bai, usongi. Bai, biharko izan. Venga, dos. Jakiko dugu hemendikan ordu erdi batera, ze horrela, prestatuko dugu bazkari alitarko zer etorriko zaren, bale, eta, jazta. Bai, venga, bai. Zen olako zartako ederra jaso duten langile askok eta askok pandemiaren kontura. Lehenagotik prekario zirenak, orain are gehiago. Batzuk bizitzako aurrezkiak xautu dituzte negozioak edo tabernak zabalik mantendu alizateko. Eta erteak, telelana, telebilerak, hankaz gora jarri zaigu guztia. Etxean lan egitea ez dela pagotxa konprobatu izan dugu guztiok. Alde honak baditu zalantzarik gabe, baina asko dago hobetzeko. Hola! Zer moduz? Bai, prest! Bai, egunon guzioi. Bai, orduan zer esaten diatzu? Errepikatu behar dudala txostena? Osorik? Bai, ez zegoen ongi etzen ulertzen? Bueno, pues bidaliko izut, ez dakit zer horretarako, bai, ordu laurden batean, bale? Venga, ados, agur! Julen Berruete, egunon. Egunon. Bueno, zu auzolan enpresako ordezkari sindikala zara, ELA sindikatukoa, eta konta iguzu, ze moduz joan da pandemia garaia langileentzat, hola, oro har, ze argazki eginen genuke? Bueno, kolpe latza izan da, pandemia. Datuak aztertzen genituen pandemia aurretik, eta ikusten genuen bazegoela nola baiteko deselerazio ekonomikoa, eta hori, ikusten genuen pixka bat errezesio batean sartu ginela, eta falta zitzeguna zen balako virus bat, ez. Enplegu pilo bat galdu dira, ertekin eta hori, pixka bat babestu da, baino ez da aski izan, eta hala ere enplegua galdu dira, eta soldata asko galdu dira ere, lanaldien murrizketarekin eta abar. Eta gehien bat kolpatua izan diren sektoreak edo gizartearen sektoreak emakumeak eta gazteak. Pixka bat hori, beti bezala, ezta. Berta García, Labeko zerbitzu pribatuetako saileko arduraduna. Egunon. Egunon. Aizu, lanari buruz hitz egin nahi nuen zurekin, COVID-aren eragina izugarria izan delako, ezta, lan alorrean. Ikusi dugu nola langabezia ziztu bizian igo den, nola lehenagotik prekarioa zen lana, are prekarioago bihurtu den. Konta iguzu, zuek Labetik ze balorazio orokorra egiten duzu? Hasieratik egia da izan zela boom bat, eta espero ez genuen egoera bat, eta hori oso zaila egin zitzaigun hasieran kudeatzea. Inoiz bizi izan dugu batean, egun batetik bestera, produkzioa erabat gelditu, lan mundua erabat gelditu, eta hortik hasi ginen ikusten ja nola patronalaren jarrera non jartzen zen, abusuetan berriro ere, jendea oporretatik hartzen egunak, joan etxera, baina beti nolabait patronala dirua poltsikoetan geratzen. Hori lehenengo egunetik ikusi genuen, egia da gero neurri batzuk hartu zirela erteak bezala gobernutik eta baloratuko dugu, baina horretan geratu da, patronalak ez du dirurik gastatu,
azkenean erteak ordaindu dituzte edo gu guztion artean gizartea, gure poltsikotik ez, gizarte segurantzak ordaindu du zati bat eta beste zatia langileok ordaindu dugu, gure soldata, gu jaso dugu gutxiago, aldiz patronalak 0 euro gastatu du pandemia honetan zehar, berai kotizazio 0, soldata 0, eta implementazioa izan da, geroz eta handiagoa prekarioagoa, ez? Jendeak asumitu dugu, eta telebista edo komunikabideetan ikusi dugu zenolako bertsioa botatzen zen, enpresarioak ez zutela dirurik, ari zirela denboraldi oso txarra pasatzen, eta ematen zuen langileok asumitu behar genuela erabat egoera guzti hori, eta horrela hasi zen eta horrela geratzen ari da, ez? Lanen esparruan geroz eta soldata bajuagoak bazeuden aldez aurretik, baina orain COVID-aren aitzakia dela bajuagoak izaten ari dira, malgutasuna bazegoen aldez aurretik, baina orain erabateko malgutasuna dago, eta kaleratzeak izugarrizkoak, eta ikusiko ditugu iraiatik aurrera seguramente nola izango diren milioika, ez? Bereziki neurriak hartzen ez direlako lan esparruan sostengatzeko enplegua, ez daude inolako neurririk hartzen ari, eta horrek ondorioak izango direnak. Eta erteak aipatzen ari gara, lehenbiziko aldiz, ezta? Jarri dituzte martxan halako tresnak, ez? Halako krisialdi handi batean. Zuek nola baloratzen duzu, elatik? Oso tresna eraginkorra izan da? Bueno, bai, onurak ekarri ditu, baina azken finean erteak balio izan dute pixka bat enplegua mantentzeko temporalki, ez da. Akigu erteak ez direla betirako, eta amaituko dira noizbait, eta balio izan dute pixka bat horretarako. Gehien bat enpresen etekinak babesteko, eta gero langileengan eragina izan dute, baina hala ere limiteak badituzte. Eta bere alde txarrak ere baditu, ez? Esate baterako langabez irako duzun poltsa hori poliki jaten ari zarela, besteak beste. Bai, poltsa hori hasieran ez, hasieran ertek martxan zirenean ez kontsumitzen hori, baina gero uste dut izan zela iraietik aurrera, iraien agertu zen dekretutik aurrera, orduan bai. Eta pixkanaka galtzen ari dugu, hor genukan poltsa hori. Eta erteak amaitzen direnean, behar bada, aurreikuspena da, pixka bat, kanporaketa asko egongo direla. Eta, badago nolabaiteko babesa, ez? Ezatik aurten kaleratzen bagaituzte berreskuratzen dugu, ez? Kontsumitu dugun egun horiek, baina hala ere, zaila izango da, bai. Eta Nafarroaren egoera nola baloratzen duzue? Ezakit, estatuko beste erkidegoekin eta konparatuta, edo egoera orokorrarekin konparatuta, edo Europarekin, nola ikusten duzue Nafarroa? Orokorrean gaizki. Bai, eta konparatuta, Europarekin konparatuta, hori oso gaizki. Bai, baina Espainiar estatu osoa, orokorrean. Eta, ditugu datuak, konparatzen bagara, fiskalitatean adibidez, Espainia osoa dago Europako bataz bestekotik oso urrun, zergen bilketan. Eta azken finean hori da, oso datu esanguratsua zergatik. Hori da pixka bat, gero zerga publikoa ordaintzeko, eta zerbitzu publikoak dituzten baliabideak horrekin ordaintzen dira. Bai, gehien bat, eta gero enpleguaren aldetik, asko erori da, bai. 10%tik gora uste dut egin duela langabezi tasa. Euskal Herri osoan, izan dira uste dut 10.000 lanpostu baino gehiago galdu direnak ostalaritzan. Así que ostalaritza izan da, sektorerik kolpatuena. Eta, gizarte segurantzan begiratzen badugu, 24.000 lanpostu baino gehiago suntsitu dira.
Inigo Martinez Monasterio egunon. Bai, zuri ere. Hemen txantrean gaude eta hemen Latxan merkatarien elkartea dago. 80 komertzio inguru, zaudete hor? Une honetan, hain zuzen ere, 80, justo. Hori da. Eta ze moduzkoa izan da pandemia garaia komertzio txikiarentzat? Esango nuke epopeia bat izan dela. Izan pandemia hasi zelarik, edo behintzat konfinamendua hasi zelarik, oso une gogorrak izan ziren, oro har gizartean zer esanik ez. Baina komertzioari dagokionez, ostalaritzari dagokionez, bi modutan afektatu zuen. Gehiengoak itxi behar izan zuen, egoerak hala eskatzen zuelako, baina ez da gauza bera, toki batean lan egiten baduzu eta derrigortzen zaituze etxean gelditzera, ezin duzu lan egin, baina badituzula bermatuta diru sarrera batzuk, baina komertzioen eta ostatuen kasuan ez da hala. Eta horrek zure diru sarrerak, zure bideragarritasuna kolokan jartzen du, gainera badituzu erantzunkizun batzuk, gasto finko batzuk, egia da neurri batzu egon izan direla, erteak oso eskertzekoak izan dira, baina hala eta guztiz ere, eta gero ez ziurgabetasun hori, ez? Nik uste jendeak ikusi duela bere burua oso salduta. Gehien bat izan da oso gorra psikologikoki. Eta laguntza batzuk egon dira, baina inolaz ere ez dira nahikoak izan, benetan bizi zen egoerarendako, eta saltokientzat eta ostatuentzat, suposatu duenarentzat itxita egon behar izatea. Zorionez, den kasuan bakarrik 2 hilabeteko kontua izan zen, baina ostatuen kasuan oraindik bueltaka gabiltzan neurriekin, ez? Eta gainera, beste herrialde batzuetan modu ezberdin batean bideratu da, esaterako Frantzian edo esaterako Alemanian, non itxiarazi bai, baina hurrengo gunean, zegoen diru sarrera potolo bat kontu korrontean, eta horrek jendeari bere lasaitua ematen zion. Hemen ez da hala izan, iragartzen ziren laguntzak, baina gero ateratzen zirenerako hilabeteak pasatzen ziren, argitaratzen zirelarik letra txiki handia zegoen, gero ebazten direnerako, kobratzen direnerako. Eta hau, itxita egon diren saltoki dagokien. Konfinamendu hilabete horietan irekita egon ziren saltokientzat ere oso une berezia izan zen, azkenean beldurra handia zegoen gizartean, langileek, dendariek ere beldurra zuten, ez bakarrik haiek kutsatzeko baizik, eta kasu askotan beldurik ikaragarria haiek kutsatzen zutenak izateko. Are gehiago gure bezalako auzo batean, nahiko zaharkitua dagoen, adineko bezero asko dagoen, eta psikologikoki une gogorra izan zen, ez? Gainera zen betiko lana egin behar izateaz gain, desinfekzioa, tal, eta psikologikoki jendeak amaitu zuen leher eginda, ez. Hasi zirenean ja pizkat saltoki gehiago irekitzen, eta hola, ikusi ahal izan nuen jende askok klake egiten, zeren gogorra egin zitzaien psikologikoki. Aizu, eta telelana. Telelana handitu da, egun batetik bestera ikaragarri, kasu askotan prestatuta egon gabe. Ez langileak, ez lantokiak, etxeak lantoki bihurtu ditugu, gure kontura, gure poltsikoaren kontura. Zer duzu esateko honen inguruan? Telelanean dena ez da polita, ez? Telelana. Lehen zen oso ez ezaguna, ez? Telelanak zen zerbait oso arraroa, norbaitek egiten zuen batzutan, baina oso ez ezaguna, eta batean bada modan jarri den zerbait. Eta inkluso saltzen digutela como zerbait positiboa, langileentzako oso onak, zuk lan egin dezakezu nahi duzun momentuan, nahi duzun tokian. Fantastikoa ematen du dela telelana, eta egia da igual gauza batzuk onak dituela telelana, ez? Joan etorriak murrizten dira, horrekin lan istripuak ere murriztu daitezke, denbora gutxiago egin dezakezu lana. Badaude alde onak, baina alde oso txarrak baditu. Alde batetik hori, kosteak orain arte patronalak ez du kostea asumitu, eta ez du asumituko ari gara negoziazioetan, eta ez du asumitu nahi. Hori alde batetik. Bestetik ere, malgutasuna izango da beti gure kontra joango da. Malgutasuna dago guk lan egiteko nahi dugunean,
malgutasuna dago lan egiteko denbora guztian. Etxea bihurtzeko lan zentroa, lan esparrua hori da, eta hor egongo gara 24 ordu lanetan. Ez? Eta guretzako okerrena dena da ja individualizazio prozesuan sartuak gindela, eta telelanarekin areagotzen da, individualizazioa. Ez baldin bagoaz lan zentroetara jendearekin ez baldin bagaude, ez badugu konpartitzen gure arazoa, gure haserreak, nagusiaren kontrako mezuak kafearekin, hori lantzen ez bada lan zentroetan, ez da egongo klase borroka, galduko da elkartasuna, galduko da kolektibizazioa eta bakoitzak begiratuko du bere individualitatetik, bere egoera pertsonalera eta oso zaila egingo zaigu edo egin altzaigu borrokatzea, gauzako betzeko, baldintzako betzeko, eta guretzako behintzat hori bada arazo nagusia individualizazio prozesu horretan telelanak areagotzen eta askartzen duelako pila bat. Eta telelanarekin gertatu denen bezalaxe, azkartu den beste prozesu bat da, digitalizazioarena, oro har. Lehen, erosten genuen esate baterako online, baina orain hori biderkatu da ikaragarri, ez? Denda txikien kalterako noski. Hori da, txikien kalterako oso eta langileen kalterako ere bai pila bat, ez? Online erosketak konfinamenduan igo ziren pila bat, eta orain ikusten ari garen arazoa da jendea ez dela bueltatzen ari dendetara, erostera. Bereziki arropa edo Decathlonera edo horrelako zentro handietara jendea ez doa, eta bada enpresen ametsa. Bada enpresen ametsa izatea etekin pila bat, salmenta pila bat, langileri gabe, kosteri gabe, ez? Etekin gehiago, koste zero. Eta bada hori enpresen ametsa eta langileak lanik ez izatea. Eta hau bihurtuko da, seguro, datorren ikasturteko arazo nagusietariko batean. Ze jende hori langile asko daude ertean eta eske ez daude posturik. Enpresak ari dira moldatzen pixka bat dendak, ez da behar kutsasainak, lehen zeudenean 6 orain dago bat, eta sikiera biltegiak ez daude, badaude makina batzuk sartzen eta ateratzen dituztela produktu guztiak, eta horrekin amaitzea lanarekin izango da, eta izan daia da, erabatekoa ikusiko ditugu denda pila bat nola itxiko diren, horren eraginez ere merkatari txikiak benta onlineko erosketak azkenean bultzaten zaitu egitera denda oso handietan, multinazionalei begira daude prestatuak, ez? Eta ekarriko du ere handitzea rider bezalako enplegua badela prekarioena, ez? Non baldintzarik ez dauden, non faltsu autonomo pila badaude, aplikazioen bitarteko lana dela, nagusierik gabe, hitzarmenik gabe, kontraturik gabe, hori handitu da pila bat eta horretan geratuko da ere. Eta pandemian bai ikusi da jendeak gehiago erosi duela online, baina txantrako den kasuan ezinbesteko gauzak, elikadura kontuak eta saltze dituzte gehien bat, beraz horren besteko eraginik akaso ez du izan horrek, ez da tendentzia horrek? Bai, orokorrean errenen nuke ez, hain zuzen ere hori, daukagun komertzio motagatik, nik uste dut ez duela inbesteko, horrek ez du errannaia guzuko jendeak online erosten ez duenik, baina online erosten dituen gauza horiek normalean ezin ditu auzoan eskuratu. Eta malez, badugu nolabait hornidura arazo bat. Hain oinarrizkoa da daukagun eskaintza, non gauza asko ezin dituzun auzoan erosi, edo derrigorrez joan behar duzu supermerkatu batera erostera. Eta bai, orduan, nik uste dut online horrek ez digula gure kasuan ez duela hainbeste eragin. Eta bai ordea, badagoela nik uste dut balio izan duela pandemiak pizkat ere sensibilizatzeko tokiko merkataritzak duen garrantziaz. Ezin zenuenean ez dakit nora joan, haize ongi zetorkizun etxe ondoan eukitzea, dendatxoa, hori eroselizatea, eta bar. Orduan nik uste dut horretarako bai balio izan duela. Eta aparte, konfinamendua gogorra zenean, balioagarria izan da distopia hori ikusteko, ez? Komertziorik gabeko auzo bat nolakoa litzateken, ez? Eta zeren denda gehienak bakarrik goiz ez irekitzen zuten, atxaldez dena itxita zegoen, eta hunkigarria zen, ez? Kaletatik eta dena itxita eta jenderik ez, eta
Orduan, bueno, nik uste dut nahiko genukena baino gutxiago, baina bai balio izan duela ere pandemiak sentsibilizatzeko pizka bat hildo horretan. Egin dezagun gogoeta horretan, ezta? Bai. Oso ongi. Ba, Iñigo Martínez Monasterio, benetan eskerrik asko, gurekin izateagatik. Deusik ez, plazer bat. Hemen estatu mailan gertatu denarekin konparatu ezkero, hemen turismoak ez du horrenbesteko pisurik eta akaso horretatik, ez dugu hainbeste arazorik izan arlo horretan. Industria nolabait badago hemen Nafarroan eta Euskal Herrian oro har, eta horrek ere eutsi egin dio hala edo nola. Baina badira sektore batzuk izugarri sufritu dutenak COVID-arekin, ezta? Esate bateako zaintza lanekin lotutako guztiak, kontraturik gabe etxeetan lan egiten duten pertsonak, komertzio txikiak ere hor daude, egoera ataka oso zailean, ezta? Badira sektore batzuk bereziki pairatu dutenak. Bai, egia da hemen turismoa ez zegoela, baina, zegoen hotel asko pila bat daude berez Iruña herrian. Eta ohiko turismoa ez egon, mugimendua badago, eta horiek guztiak edo gehienak oraindik ertean daude. Eta diozuna ere, lan izkutuak, horiek zikera ertea ez zuten. Eta jende pila bat zegoen lanean modu izkutuan nolabait, errekonozimendurik gabeko lanak egiten, joan behar izan ziren beraien etxetara, ezer kobratu gabe, eta hori izan da drama bat, ez? Pobrezia areagotu da erabat, pila bat, ikusten ari gara hilarak eta hilarak janaria jasotzeko, arropa jasotzeko, eta hori zergatik da, azkenean ertean bazaude printzipioz edo teorian kobratzen duzu zerbait, ez? Gutxi bada zerbait kobratzen duzu, baina jende pila bat ez dago ezer kobratzen ari, ez? Jende hori. Zaintza lanak, egun batetik bestera, ez? Etxeetan zegoen jende hori ere, beraien etxera, ezer gabe joan dira, eta gero komertzio txikia itxi izan behar du, gobernuak hala edo nola esan bezala, eta ostalaritzarena ere drama bat izan da. Orain bai, orain ez, murrizketak bai, murrizketak ez, kontutan hartu gabe horren ondorioak zeintzuk ziren, ez? Edo eskoletako jantokietan gertatzen dena ere, hartzen direla neurriak, kontziente izan gabe ez nuke esango, baizik eta normalean, eta hau bai esango dudala, normalean enplegu horiek emakumezko enpleguak dira, emakumeak daude sektore horietan, oso feminizatuak dira enplegu horiek, eta ematen du emakumeen lana ez duela balioa, dela komplementu bat, gizonen komplementu bat, orduan ez dela aintzat hartzen, zenolako ondorioak eta pertsona horientzako zer gertatuko den, ez? Hartzen diren neurri horiek, ondorioak bazioan geratzen dira nolabait, eta bereziki emakumeak kalean geratzen dira 0 euroekin. Eta beste emakume asko ere itzuli dira etxera edo sartu dira etxetan, hain zuzen ere zaintza lanak egiteko, beste inor ez zegoelako holakorik egiteko. Beraz hor, emakumeak bereziki hor jipoituak izan gara, ez? Krisialdi honetan. Beste behin ere. Egia da, hau gertatzen dela beti, ez? Krisi garaietan zein da galtzaile nolabait, azpiko gizartean egoera okerrenean dagoen jendea. Emakumea gara, migranteak dira eta gazteak dira. Emakumeak bueltatu izan behar gara etxera, asko eta asko zaintza lanak egiteko, zaintza lanak bai egia da, geratu dela agerian, ez? Ze arazoa dagoen zaintza lanekin, zeinen esku geratu behar den eta nola konpondu behar da arazo hori. Pasatzen ari da pandemia eta ematen du ahazten ari dela egoera hori, ze ez da ere horretan neurririk implementatu arazo honekin edo benetan erdigunean jartzeko eta esateko, zaintza lanak hor daude, funtseskoak dira zaintza lanak, baina ikusten dugu nola jarraitzen dute residentzietako langileak, etxez-etxeko langileak, baldintza berdinekin, ratioak oso altuak emakumeak etxean, eta hor neurririk ez dira egon. Eta bai emakumeak eta baita esaten nuena, jende migratzailea eta gazteak, bueltatu gara etxera eta bueltatuko gara, ze enplegu gutxiago egongo da, eta aurreko krisi garaian bezala, enplegu gutxi badago banatuko da gizon txurien artean. Eta horientzako bermatua egongo da, prekarioagoa, hori bai, baina bermatuko dio sistema heteropatriarkal kapitalista honek emango die dagoen edo egongo den lan gutxi hori gizon txuriei eta gainontzekoek etxera joango gara.
zuk uste duzu, langileek ere hartu dutela pixkaten gehiago, ezakite, klase kontzientzia gehiago, elkarrekin egoteko beharra somatu dute inoiz baino gehiago krisialdi lurrikara honetan? Espero du baietz. Espero du baietz. Batzuk bai, beste batzuk ez ikustu dut denetetik egon dela. Bai, jende asko pentsatzen du enpresa pribatuen bidez orain haiei lagundu behar diegula gure enplegua mantentzeko eta hori dela garrantzitsuena eta langileon babesa bigarren plano batean utzi beharko genukela eta gero badago jende asko konturatu dela eta babestu behar dena da enplegua langileak garela ondasuna sortzen dukun bakarrak, hori argi ikusi da, pandemiaren eraginez lan jarduerak eten zirenean, ondasunaren sorrera ere eten egin zela eta hori da erakusle ona langileo garela. Eta espero du, klase kontzientzia hori gure lana da ere, sindikatuetatik jendea laguntzen eta pixka bat horren gainean argia botatzen eta gure lana da eta hori da egin behar duguna, hemendik aurrera. Horixe, gauza batzuk agerian gelditu dira, ez? Miseria asko agerian gelditu dira, guazen horiek begiratzera eta soluzionatzen saiatzera, ez? Horixe, bai. Julen Berruete, ELA sindikatuko ordezkari sindikala, auzolan enpresakoa, benetan eskerrik asko gurean izateagatik, eta segi lanean, ELAn, langileen alde? Bai. Eskerrik asko zuri, Reyes. Aizu, eta, biztan da, ateratzen ari garela nolabait pandemiatik eta gauza batzuk ikusten ari gara ez direla aldatuko, edo aldatzekotan okerrera. Baina ezakit, zerbait atera dezakegu ikasteko krisialdi honetatik irakaspen positiboren bat edo nondik handio beharko genukeen? Bai, nik uste dut gainera importantea dela ez ahaztea momentuak eta irakaspenak izatea eta erabiltzea mundua nolabait aldatzeko nahi dugun bidetik, ez? Eta nik uste dut bi gauza geratu direla agerian oso importanteak eta horri lotu behar garela alde batetik zerbitzu publikoen garrantzia. Hau ez egoen lehenago balorean jarrita eta orain nik uste dut gobernuek egingo dute, baina izango dute zailagoa murrizketak egitea zerbitzu publikoetan, ez? Jendeak txalotu egiten zuen egunero arratsaldeko 8 zerbitzu publikoen beharra, hori agerian da, eta zailagoa izango dituzte murrizketak zerbitzu publikoetan egiteko. Egingo dituzte, baina zailago. Eta beste alde batetik, eta hau ere oso importantea da, nik uste dut naiz eta gaizki pasatu zerbitzu esentzialetako lanak agerian geratu direla, eta baziren lan batzuk oso, eta badira lan batzuk oso prekarioak zirenak, demagun zaintza lanak egiten duten langileak, garbiketa egiten duten langileak, elikagai merkataritzako langileak. Horiek lanak balorean jarri dira, langileak ahuldu egin dira eta nik uste dut probestu behar dugula momentua ahultze prozesu horretatik borrokara joateko eta borrokatik irabaztera, ez? Mundua eraldatu, nahi dugun bidetik eramateko gizarteak babestuko duen sistema eraldatzeko eta lortzeko, ez? Eta irakaspen horiek horrera heltzen bagara, nik uste dut, joan gaitezkela bide ez txar batetik. Hori da. Eta, individualizazioak, ze nolako ondorioak ekartzen dituen hori ere aski garbi ikusten da. Ikusi dugu, oso gertu ikusi dugu, beraz erne egon, jendearekin egon, ez? Bai. Komunitatea indartu eta, hortik datorkigu indarra, ez? Azken finean. Bai, nik uste dut, haiek hori direla indartzen individualizazioa, baina gero egoera hauetan ere ikusi guze beharra daukagu sare bat izateko, ez? Eta horre lortu behar dugu indarrak izan, kolektibitatea indartu eta denok batera, gizarte indarrarekin lortzea, individualismotik egitea eta saiatzea denok batera joatea nahi dugun tokira. Hori da, hori ikasten badugu behintzat? Ez da gutxi. Osongi, Berta Garzia Labeko zerbitzu pribatuetako alorreko arduraduna. Eskerrik asko gurean izateagatik. Venga, zuei.